Aike etorri zanien, handik 3 lagunera, batzuk etorri ziren, 2 fusilak lurrin jotutzen zela. Horra 14 urte inguruko mutiko batzuk. Ena zakorretan izenak, oin bintxet. Da orduan ba, ez dakit jakortetena zen, orduko denbora hori. Are gero abien aike difutu karzelara. Karmelora. Da albokuek, alboko bezinuek, josetzen bat, da bestie 8 pesatutzen, baina Isidro bestie. Horre denutzi behia bien aike. Da egon zan pena de muertegen Karmelon. Da mojari eitutzen falta, fodi eiteko eskolakue, San Francisco kueri, eitutzen falta, fodi eiteko gureitek, zerberak eitaben urte guztietan da. Da bildoen gabin no potolo, San Kristeue, Santanakue. Beha, arotzeriz eitaben, mojetan dana berak. Da gureitzen hilagun ondizan, da etorri zana guritxera. Da, gura madifuntiek deitutzen, gabinok edizautzen etorri zaitona. Dan kuartu baten sartu zen bizek eta berbetan egon ziren. Beha gero amak ezauzten niri, zetukaetan etorri zan. Da etorri zana, aike mile, juen deitzen podak eiteko. Da, amak ezautzen Karmelon deuela, karzelan, pena de muerte egin, ezautzila deuela. Zer lehenengo eta zezaben okin bitxitxari beta. Da, holan paso zan, baina bigarren egunien ja, mojak abizu botoizkoen gabin nogen, con pena de muerte eken dute duela por lo pronto, ikusi arte. Da justi ziudekela mendik 15 egunera. Ze mojak auki izan, abogauek eta, sordu mojazko kanpo tarrape San Francisco. Ze internazko aukia bizan, laro gezen matero, laro eta marro internare aukia bizan. Da, haikek aukia benen justi zue, ezin argitu kontrari zuek. Osak, denuziantiek. Dordu geratu zen libertadien. Libertadien geratu horren, abogo gozotzien Durengora ez etorteko aldala. Da, gura mama difuntien aizta bat, bizitzan olabeagan, zekizon euken, jefi estazionokua. Da, bizitzan olabeagan. Dorduen horretan daitea bene pirra, haiek, eta berentzako leheneita eta da, ara jote izan loiken. Goxin urten, da gabien joan. Da, hona azte barruen etorte zen, zapatuen azkeneko trenien, da domekan lehenengo trenien jote zen Bilbora. Egure zabaldurduko, inok ikusi barik ebileko batera eta bestera. Da, hola nakau zen, asuntu guztire.